dut orain arte berarekin egoten izan, sekula, gaur dira. Baina, haren berri, bai, izan dut. Bain dela, bain dela urte pare bat, telebistan agertu zan, gazte bat, rapa kantatzen zuena, egiten zuena, euskeraz, eta normalean hitzak, testuak, literaturatik atera zuena. Nire artian pentsatu nuen, bazu bide, erritmoa honek. Eta, hori bai, zele esan dara, indike, jakin nahiko zer, esango luken asurabek bere predikoa entzungo bat. Baina pensatzen duzu euskerak da ditula ateak eta lehioak ondo zabalduta autokulturei eta ondo egiten zen ez? Handik hilabete batzutara, baina dela urte edo, agian begiratzen, hor agertzen zen, bideo agertzen zian eta pilazte bat agertzen zen. Bideoak zatikatu, dekonstruitu eta kolatu egiten zituen. Oda, zuek umekin kolaxak egiten dituzuna bezala aldizkariekin moztuta den, oza bera bideoekin egiten. Eta bersatzen duen, hombre, ondo, zio bezki. Polita, bide txukunak, abaiak, argiak, zebe besan da. Baina, bersatzen duen, komunikabide berriak da ditu gure kulturak, beste batzuekin eta gazteekin komunikatzen dut. Ondo egizte. Alako batean, honen hasieran esaten dizute infanodetente irakasea dela. Eta errelaren egitera dalkabala. Kontxo. Ausarta, kementsua, batez ere, berdizunean gaia dela rapa eta dialektika. Pozik. Hori bai, ausarta bai, horako gaiak lantzeko eta kementsua, baina baita ere, bestela ere, esaten dizutenean, ilusemea da garen baita dara, eta ebrea ere bai, nundik ateratzen dut denbora, gauzan zio egiten. Bueno, hori zianik nahizkienak beraren buruz, bain dela hilabete bat, egoiztera zein batean eskatu denienean, gauzko egin. Bukatu baina lehen, aitorpen bat, niri buruzkoa, eta da, nire semeekin hizketan hasten naizenean, liburu buruz, literatura buruz, historia buruz, kultura buruz, nik zerbaketa. Sentitzen naizela, Marten Kilterrik entzuten aniko manizatzen. Edo beraiek esaten duten bezala, folotatzen laino gainean, eta niz somoku egin hizketa. Horrela sentitzen nahi. Eta horregatik dira niretzat importanteak, ide berriak, komunikatzeko, nire semeekin bezala beste batzukin, sentitu ez nadin, estragurtara. Eta, bide berri horietan gaur, bideratu zuen, Nire eskat estronur da sentitzen ez hau egimenitzeko eta zibor bat, eta Marte ipatu da, Euskaldun bat 2029an jarri jo diziburu gauko hitzaldiari jarri zaioak Euskaldun bat Marten ere. 2029an ze topatuko dugun zein izangoan, Martera iritsita topatuko genukenarekin hipotesiak egitea, bezalako zerbait izango litzateke, baina usartuko naiz. Hezkuntzari buruz eta nik hezkuntza nola ikusten dean, nola ulertzen dean, eta euskarako klaseak eta ematerakuten izenean, nire planteamendua zertan, eta errelaren hau egitean ere, ze ikuspegitatik egin nahi izango dean, ez? Marko teoriko bat, esan ditzago. Hezkuntzan, zein teknologia eta metodologia erabili behar dugun jakiteko, lehenbizi hezkuntzan zer egin behar eta zer hezkuntzarekin zer egin nahi dugun jakin behar dugula. Egia zertarako. Egiten dugun guzti hori dana zertarako. Hau ematen emiz eta zertarako. Hau egin dut, baina zertarako. Eta hori jakin behar dugu zertarako hori, zertarako, batez ere, ikasle bat eskolan, 15 edo 20 urtez zertarako edukiko dugu.
Eta honek ekarri asko miresten dean, hezkuntza buruz teorizatzen duen unibertsitateko irakasle bat, Jordi Adel eta berak dio hezkuntzan, berrikuntza ez dela nahikoa, irakasleok gehiago hitz egin beharko dutela helburu ez, zertarako ez, finalitate ez, eta ez metodo ez. Hemen hiru irudipen egokarako irakasten baldin badiegu ikaslei atzo irakasten genien bezala, etorkizuna lapurtzen ari gehala. Eta hezkuntzaren helburuak berpentsatu beharrean gaudela. Bestiak beste, garai digitaletatik aurrena internetzan, gero garai digitalak zian, eta ja oso bertu daudelako inteligentzia artifizialaren garaietan. Datu baseetan oinarritutako garaietan. 2029 esan dugu zen hauzkoa da, hemen da beti, Antoni eta Xuar. Bere zitzaldi hau da, aurretik eman nuen hitzaldi baten bigarren berzilloa, horretua, urrian eman nuen hitzaldi eta hemen oporretan geunden, zauten du bat ematek tokidea? Bai, Jakako McDonald's. Jakako McDonald's. Hagen, oporretan eta argazki jaten nien eta Andonik esan zian baina zertako atezu argazki hau. Esan ez, ikaldi da prestatu behar delako, nire helburua da, Xuar, aurten hasiko da eskolan, 3 urte ditu Xuarrek, eta kalkulatuz 20 urtetan edo bukatu dugula bere hezkuntza prozesu guztia eta berako ala unibertsitatik edo danalakotik, zen topatuko duen, hori da nik irudikatu nahiko nukena, edo bere beharrak zeintzuk izango dian irudikatu eta behar horiek betetzen saiatu. Horren Andonik esan zean, ostras, 2029an, nik 2001 garren urtean, Erobik ama urte izan dut. Azuin da, Eta zen karioren dramatiko. Etorkizuna zitzeiten dugu, baina etorkizuna deben da. Hau bideoa da. Nolak ikutu egiten eta egiten zuen. Gozaria. Ikusi zuen ez da gaur nator. Zer kantatzea, pare batek galdetu eta zer esan dute kantatzera edo raparekin eta literaturarekin da izuzela da. Eitzen ez horrekin, baina horren nato, rapeatzea edo. Edo bestela, kontatuko dizuet, ikusi zuen irudi hori Amazoneko produktu baten irudia da, eta hor azaltzen da, hori ikusiko dugu. Eta eraztun bat, eta eraztun horren bitartez, itzin genezake inteligentzia makina batekin. Eta beak erantzunak ematen dizkigu. Ez dakit, zer daukat erosketak egitera bat emanaiz, zer daukat erosketa zerrendan eta. Ingo jazu ez dakitzen batuketa da. Biztu izkiazu etxeko argileak eta. Gero beste bada, erakutzen egin beste bideo bat, ikusteko Google Assistant, ez dakit zuen probatu zuen mugikorrekin eta ahots asistentek daukaten errazuna gaur dugu. Erakutzeko izuen gero, internetak egiten bat dugu, nonbait ez dugu. Hobetu ikusko ezko.
What's on my grocery list? You have 5 items on your grocery list. Plus 20% of $47.50. $9.50. Shit, I just landed. Trail the living room light. Amazonen erosi diteke hau, €100 dela. Hau berriz da, aipatzen den izan hori Google asistenteak gaur egun egin dezakena. Ikusiko duen adibidea da, makina bat, ilea apaindegi batetara deika, baina ni makinari esan dizaio que eso Google, ok Google, reservatu idazaiazu ilea apaindegia, uste honetan, eguardiko 12 ordu bitara. Eta aparatu horrek badaki noski, nire kalendarioa zein da, nire Google kalendar hortan zer daukadan, beteta zer daukadan, ez? Begira, So what you're going to hear is the Google Assistant actually calling a real salon to schedule an appointment for you. Let's listen. Hau da, ezkerradekoa Google asistentea, makina, eta hau, ilea apaindegi erreal. How can I help you? Hi, I'm calling to book a women's haircut for a client. I'm looking for something on May 3rd. Sure, give me 1 second. Sure, what time are you looking for around? At 12 p.m. We do not have a 12 p.m. available. The closest we have to that is a 1:15. Do you have anything between 10 a.m. and 12 p.m.? Depending on what service she would like, what service is she looking for? Just a woman's haircut for now. Okay, we have it 10 o'clock. 10 a.m. is fine. Okay, what's your first name? The first name is Lisa. Okay, perfect. So I will see Lisa at 10 o'clock on May 3rd. Okay, great. Thanks, great. Have a great day, bye. 2018ko maiatzeko bideoa da hau. Pentsa, urte betian, zenbat egin duzun aurrera honek, ze inteligentzia artifiziala azkenean, ikusentzun bat dena duzue datu basetan oinarritzen da, eta makinak ikasten zuten dira etengabe ematen ziren informazioaren arabera. Orduan, elkarrizketak eta hobetzen jungo dira etengabe, beha, Google asistentea eta azkeneko adibidea, hau ere Amazonen erosi daiteke €125 batik. Hau danez de ikusiko dut. Introducing Echo Frames, eyeglasses that let you take Alexa with you. Alexa, good morning. Good morning. Your next event is coffee with Rebecca at 9 a.m. Echo Frames direct sound straight to your ears, so you can discreetly hear Alexa. And with no cameras or displays, you're free to see the world around you. They work with your phone and are controlled by your voice, helping you get things done without getting in your way. Alexa, call Jamie. Got the raspberries? They're on the way. Perfect. Echo Frames are designed around your privacy. You can turn off the microphone anytime. Never miss what's important with VIP filter. Esto dan ikusiko, baina ikusi duzue kontzeptua zer da. Eta horreko ere gaur egon erosi daitezke €125. Horregatik galdera batzuk. Eta ez hori gara, atzo, esan zean, lagun bat da, ez da erosin ensenia, esan zean, aitak kotxe bat erosion Mercedes-Benz bat, eta dana da, ahozko lehioak iriki, jarri martxan, kendu hau, jarri ez da zer, ez hori bakarrik. Kotxea, ja, ikasten nahi da, nire funtzionamentua zein da, orduan badaki ni hosteletan amendik atezen egin zenean, beti emaztia editzen dilo da, orduan hosteletan kotxera sartzen egin zenean galetzen dit. Nire zu alakori editzia? Nire galdera da, etortzen zaita horrenekoa da, noiz ikasiko dute euskaraz makina hauek. Hori da. Txuletek zentzurik izango dute sagardotegietatik kanpora. Zanet, ni institutura jutan egin zenean, ikusten edanean, azterketa garaian, notetan kontrol sistema
Gabe, ikasleak kamara ibili omen dira, jartzen ikusten dituzte pasaitzak sartzen, baina betaurreko horiekin, eraztun horiekin, zezen utzu ote dauka gu planteatzen ditugun moduko azterketa asko, edo gure erakusteko modu asko. Erantzunak makinak emango bat eman dituzte. Inteligentzia artifiziala eta big data horrek, badirudi hezkuntzan irakurretako gauzen arabera, makinak ikasten dira nenean, ikaslearen ikasketa prozesua ere hobetzen edo pertsonalizatzeko aukera emango dute, eta guk ere irakasle bezala ikasleari buruz ditugun datu kopuru hori sistematizatzeko, aztertzeko eta modu desberdin eta berritzailean erabiltzeko aukera izan dugu. De hecho, esan nahi da, etorkizuna hemen dago. Gauza hauek martxan daude, eta horrek ze parametrotan, ze gauzetan aldatuko du hezkuntza, etorkizuneko galderak. Hauek ez dakit Warren ere ikusten, baina Warrek ere gaur egun, War baldin gaukazue, ni hizketa nahi baldin honetz, euskaraz ez, baina espainolez hitz egite baldin nahi hor, diktatzen du, kopiatzen du, ni ez zer idazten ibili da. Banda, teklaturik egongo da 2030an, datu planteatzen dute. Errealitate datua, luze joko duke esplikatzea, baina edatuko da 2025an, idatzia 2030erako desagertuko da, ze milak ere izango dute humanitateek. Ikusi zure batua.eu, itzultzaileak egiten duen dana, hori ere makina hori etengabe aide ikasten. Kasiko baina itzulpen horiak egiteko Xabierrek esan da probatu dut, eta harritu ze kapazia dauka, ze ondo itzultzen ditu testuak. Uda ez dakigula, zehat, Suarrek, nire zemia 2029an zea horkituko du, baina gauza batzuk badak izkigu. Esaterako, transmititzen dizkegun edukinen erdiek zaharkitura geldituko dira. 19. mendian sortu zen jakintza guztia 20 laruzetan biltze bat ematzen. 20. mendian 20 laruz betetzen zian 10 urteko. Eta gaur egun 10 laruz zainan da informazio guztia, ikerketa egiten denean aurre egiten denean guztia, 20 laruz ezen bezabreik esatetik, baina 20 laruz egunero sortzen dira. Horrek izango duen bilakaera, baikera eta jakintza hutzean, memorizazioan oinarritzen diren lanak gutxiago izango dira. Hori iteko makinak egongo dialako eta daudelako. Jakintza sormenez eta beti modu desberdinean erabili beharreko postuak eskatuko dira, sortuko dira. Suar kontratatuko dute 2029an ez dakienaren gati, baizik eta dakien hori nola erabiltzen duen, erakusten duenako. Orain baino, ikusi zuen bezala, orain baino ahozkoagoa izango da komunikazioa. Lagun honen aitak, Mercedesa ahoz konduzitzen. Eta ahoz esan genitzake gauza asko. Ero hauek, aparatu hauek, pixka kuriosak bat dinoze, tristen hau jarri ez kanta polit bat eta Mercedes edo. Rezitatu jatzu poema bat, eta poema bat esantatuko dizu. Osea, makinak dira, baina zemat egiten edan. Eta 2029an, Suarrek, eta Suar beste guztiak, pertsona oso izateko izan beharko du, sortzaile. Eta jakin beharko du taldean lan egiten, informazioa aurkitzen, indikatzen eta sistematizatzen. Daniel Casaniden azkeneko liburuan oso irudi polita erabiltzen da, niretzat asko gustatu ditea, mentzat esatzen. Gaur egun sarian informazioa aurkitzea da, zuhiltzaileen gorri horiek izaten dira bakaletan enten dianak. Horietako bat itik eta hortek urtrago bat hartzen saiatzea bezala. Hortan trebatu behar ditugu, ze informazioa aurkitzen, kritikatzen eta sistematizatzen, eta batez ere eta netzako hau da, 21. mendeko hiritar arduratsu izateko kompetentziarik importantenetakoa autonomoak izaten, ikasketa prozesuaren jabe izaten. Ze ikasten jarraitu beharko denok eten gabe. Horretarako alare, egin nahiko nukena hausnarketa bat, hezkuntzari buruz nik ze ulertzen dira, zein hezkuntzaz galdetuko banu eta zuretzako zer hezkuntza eta
zuretzako zer ados jartzen gustako litzai duke, baina nik hezkuntza ulertzen dut ahalduntze pertsonal bezala, ahalduntze kolektibo bezala, eta batez ere eraldaketa sozialerako mekanismo. Paulo Freirek zion bezala hezkuntza munduan esku hartzeko modu bat delako. Eta hezkuntza hobetzea denon ardura delako. Eta gaur egun, plazera, eskolatik kanpo geratu da. Nik ez dut ikusten dela etxeko ikasketak motibo. Ez dut ikusten ilusionak, ez dut ikusten pasioarekin. Ikasteko pasioa edo grina berezkoa den arren gizaki jauna. Suar bai, suar ikusten dut, irurutegin, ikasteko gogoz, deskubritzeko gogoz. Pasio hori eskolak hile egiten dugunaren irudipena dauka. Ikastea bizitza osorako izango baldin bada, hori planteatzen hori da datorkiguna, ezin dugu ikaskuntza azkargarri egin. Ikasketa soziala eta emozionala da berez. Gauza batek emozionatzen gaituenean, hunkitzen gaituenean, interes gehiago jartzen dugu. Beraz, niretzako galdetu beharko genuke, ni euskarako irakasle bezala ere, non aurkitzen dute gaztek plazera. Bideo-jokoetan. Bideo-jokoetatik gamifikazioan oinarrituta gauza asko ekarri genitzako plazera. Plazera aurkitzen dute patioan lagunekin daudenean, Netflixen, kuadernoetako atzekaldeetan, Instagramen, edo ere. McDonald'sen, martxakurren, nahi duten tokian esertzen dira, aurkideak eroskoak dira, bizta ederrak eta argitxoak horitu oroeleko hori, nolako esan, kristales, oroel, jakako argazterri, bizta ederrak, erabaki dezakete menu baten barrua, baina erabaki dezakete zer jango duten, opari bat ematen zaile, eta bukeran balorazioa eskatzen zaile batzutan, eta balorazioa betetze bat dute McFlurry bat oparitzen dira. Hori ekarri behar dugu gelara. Pedagogia sentsualago bat, pedagogia sexiago bat, moretsuago bat, harremanak hobetzeko, harremanak eta humorean bidez ikasketa errazten dalako, adierazpen emozionala hobetzen, arreta eta interesa handitzen, eta hori pentsatu behar dugu euskararekin ere. 2029an herri bezala eta gure hizkuntza txikituaren ikuspegitik nola erantzungo diren erronka hauei, Murziako batzuk, Murziako eskolek modu batera erantzun beharko dute, eta guk beste modu batera. Euskarak eta Euskal Herriak beste erronka batzuk izango ditugulako eta ditugulako. Harridura itzuli behar dugu eskolara, miraz jarri ikasleak, ustekaberako prestatu, eta hori neurozientziak eta ja esaten du, ustekabeak eta zer garrantzia daukan. Neurozientzia zientifikoki esaten ez izkigu, zer eta nola ikasi erakutsi beharko duten ere. Proiektu lan egin ez lortu daiteke hori, estrategia artistikoak erabili beharko genituzke, sormena eta pentsamendu divergentea sustatzeko, ikaskuntzarekin emozionatzeko, harritzeko, ondo pasatzeko, emozionatuko duten irakaslea behar ditugu. Eskola guztietan nahi eskatzen ingelesa dakiten irakasleak. Zerik ez dituzte eskatzen gitarra jotzen dakiten irakasleak. Gitarra jotzen dakin irakasle bat klasera sartu eta ikasleekin transmititu dezaken kultura, esperientzia, emozioa, ikeragarria dela iruditzen zait. Eta euskaratik pentsatuta are eta gehiago. Gazte hauek euskarazko esperientzietatik elikatzea behar dute. Eta horretarako arazoetan oinarritutako ikaskuntza izan daiteke aukera bat, etenik gabe
aritu daitezen aterabide berriak aurkitzen, ikusi esaten, ikasi ezagun guk ere ez dagoela erantzun zuzen bat eta bakarra. Gaur egun, arazoa planteatu egoera bat sortu eta hortik atera daitezken aterabideak bat baino gehiago izan daitezkelako. Murgiltzea arazo egoera horietan, denbora eskainiz eta simulazioaren bidez esperimentatuz, eroriz eta berriz saiatzeko ingurune babestu batean. Hezkuntzak prestatu behar du arazo larriak ebazten eta arazo larriak etzeskigu falta guri dintzat Euskal Herri zatitu honetan eta hizkuntzaren egoera zail honetan. Hizkuntzaren egoera zail honetan. Ni batxilegoan ikuste, euskeran zer ematen dugun eta ez dut uste horiek dianik euskeraren beharrak. Ondo dago zuzen idazten erakustea, ondo dago egarako prestatzea, baina 17 eta 18 urteko gazteen artean dagoen energia, potentzialitatea, zergatik ez bideratu herria dauzkan egoerak konpontzen saiatzera edo atera bidea, ematera zikira. Ez euskeran, bakarrik, nik euskera ikuste, eta ez ere, zer esan, nire behatxe eta batxeko irakatean ez, orduan, horrak zaitez, aurre eskuntzako edo lehen eskuntzako ademantzatela pixkat. Eta, bueno, nik uste Montessori jainkotzen dela behin da berriro aurre eskuntzan, eta zertik ez da Montessori pixkat ekartzen dela etxera eta batxilego autonomiaz, ez? Montessorik esaten duen bezala, ikasleen autonomia sustatuta, ikasle bakoitzak bere identitatea sortu eta indartu dezake eta eraldaketa sozialean eragin. Autonomia eskaini behartzaile motivatu egoteko ikusaraziz egiten ari direnak etorkizunerako eta klasetik kanporako ere balioko direla. Baina oraingoz, ikasle jetzaile guztien edukiak aukeratzen, menu baten barruan ere, okorrean, zein da. Ez ikasketa prozesuak antolatzen ere, ez ebaluazio eredua zehazten ere. Ikasle autonomoak sortuko baldin baditugu, hiru horietan erabakitzeko aukera eskaini beharko genileke. Eta Montessorik esaten zuen bezala, konfiantza handiagoa eta askatasun handiagoa eman sortu daitezen ikasleak. Ikasle ikurterriak, ikasle inkonformistak, ikasle ikonoklastak. Sortu ditzagun horrelako 27 ikasle eta usta honzila izan dugu bide herri honen. Dena, pedagogia kritiko batetik, pedagogia behar dugu gizarte justuagoa eta orekatuagoa sortzeko ikaskuntza eraldatzaile batetatik, ikaslearen esperientzian eta hausnarketan oinarrituta. Pedagogia kritiko guztiek defenditzen dutelako ikasleak paper aktiboa jokatzea, bai ikaskuntzan, bai hezkuntzan egin beharreko aldaketez ere, ahalduntzea egitea. Eta hontan, berebiziko garrantzia, ebaluazioak nola ebalatzen dugun, hala irakasten dugulako. Ikaskuntzaren kontzientzia soziala eta kritiko izango baldin badute, gaur egun egiten duguna baino zerbait gehiago behar dugu iruditzen zait, beste ebaluazio estrategia batzuk. Klasean, denbora gutxi eskaintzen zaio aztertzeari, ikertzeari, iritzi propio izateari, sortzeari, eztabaidatzeari. Memorizatzea da tamainatik garrantzitsuena eta hori da gehien ebaluatzen dena. Eta hor, ebaluatzeak botere harremanak ezartzen ditu. Eta hori, ez larria da edo kontuan hartzekoa. Bat oso goian jartzen delako, eta oso berean bestea. Kurrikulum bera, denbora bera, eta ebaluatzeko modu bera, beretzat, hori ere ez da justuena. Ez da ikaslearen aldez aurreko jarrera emozionala zein den baloratzen. Ebaluazioak gardenagoa eta parte hartzaileagoa izan beharko dutela egiten. Eta teknologien bidez gaur egun ikaskuntzaren fase guztia dokumentatu daitezke eta baliagarri izan daitezke. Ikaslea ebaluatzaile bihurtzeko. Ikaslea ez da horretara ohituta ez niri agintzak. Autoebaluazioa, binakako ebaluazioa, ikastarraren ebaluazio globala eginez. Eta rolak, ze funtzio bete beharko dituzken datozenari begira, ikusten irakaslearen kompetentziak hiru dimentsioetan oinarritzen dira bat formatiboa, jakintza eta ikasten jakiteari dagokionena, teknikoak, irakasle lana egitearena eta etiko, afektibo, emozionala, izaten jakitea edo jarrerak izatea inguruarekiko
ikaslearekiko. Eta zentzu hortan, irakasleak ere izan behar genuke sortzaile. Nik batzui lankide eta esaten dietenean, danok izan behar du sortzaile, eta baina nik ez dakit pintatzen, nik ez dakit musika sortzen, nik ez dakit sukaldean, nik ez dakit, baina nik ere ez dantzan, baina badakit dantzan, eta idazten, danoak idazten, ez idazten ez dugu liburua publikatu, hori beste gauza bada. Pintatzen, nik ere pintatzen dut. Sormena, gauza horiek poema bat egiten jakitea, baina iruditzen zait, gehiago da jarrera bat, pertzepzio bat, gauzak konpontzeko, arazoak konpontzeko eduki genezaken jarrera bat, gauzak ideiak eta komunikatzeko daukagun jarrera bat, begiradan dago kontua, interesgarriena, unkitu, irakasle baten ikaslea unkitzen, motibatzen saiatu behar du, eta nik uste, gure eskolena, zerbait putz egiten ari garela, esate izan ez ditut ikusten ez motibatuta, ez da gutxia. Eta kritikoak eta autonomoak guk ere gure ikasketa ingurunean eduki ditzagun. Hasi ez, hasi ez, ikasi aldizkaria. Hori, etxian jaso beharko den iturri bat, herri bezala, Euskal Herriaren ikuspegitik eta hizkuntzaren ikuspegitik, hezkuntzari ematen zaion hileroko hausnarketa bat. Guk ere uki bat ditugu gure sariak, gure ikaskuntza prozesu hori edikatzeko sariak, ikasle hori egingo baldin baute, zerperri da ikasle izkatzeko hori egingo baldin badin. Irakasleak ikasleen aurrean dagoen irakasle izatetik, ikasleen aldamenean egotera azkarrean duen urrela egitu zait. Errastatzaile lana egin, laguntzailea, aurkulare, zentzailea, animatzailea, gauza asko dira, gero kritika jaso ditut. Ni ere hemen predikatuko dut, baina, horrek ez du esan nahi, super irakaslean ezin dira dena egiten dedan. Baina bai, fokua, iparra, horrantz jarrita dauka dala, edo hori egiten saiatzen egizela. Eroriz. Irakasleak ikasle animatu behar du, ikasketaren edukia, prozesua eta ebaluazioaren inguruko erabakiak hartzen ere. Eta honek eskatzen du onartzea ikasleek ikaskuntzaren fase guztien kontrola izan dezaketa. Ikasleak zer, DBH amaitutakoan, nik zer lortu nahiko nuke. Suarrek zer izatea DBH amaitutakoan. Ikasteko teknikak bereganatzea autonomo izateko, taldean lan egiteko teknikak bereganatuak izatea, kompetentzia instrumentalak, baina ez edukiak. Eta jakin beharko dute noski, ahozko. Eta hori, guri nahi dituzeit, hizkuntza egoera zaitu honetatik ikasleek badakitelako euskera. Batez ere idazten edo hizkuntza, baina ez ahoz. Ahozkora, oraindik eta indar gehiago jarri beharko da, zer datorren gizartea ahozkoa da. Laburra aipatuko dut, 40 urteko ibilbide bat egin duela euskerak, 1980tik izan dezagun. Gaur egun arte, geldialdi bat ondo letorkeela, gazte asko dakitelako euskera eta hor eskolak asko egin duelako, alde hona, baina alde kezkarriak ere bat ditu. Ebaluazio diagnostikoak ematen dizkiguna. Euskararen hasierako mailan dauden ikasleak DBH bilan ehuneko 16 bakarrik da. EAN, Euskal Herrian ez dakit. Zer da failatzen, zertan egia asmatzen, zertan ez. Ezote da tentsioa falta, ezote da etorkizun arrozaren pentsamentua baia egina agota zabatuta euskera eta egiten eta berdintasun printzipio faltsua, batxileko pentsatuen inate nahi eta ez, hemen eskuntzak bakoitzak aukeratzen ditu, batek aukeratzen du euskaldun izatea bestatu berbatzen ez, euskaldunok garenak egunero egin behar ezaten dugu euskera bizitzeko autua eta autu hori heldu.
sinistea falta, akaso ere, egin genezakela, eta lortu genezakela, gauzak, 2020 gaudela baino pero gintezkera eta egon behar degula. Hemen daude barretzeko ikusten eta antzekoak areta gutxillo, eta bestaldean dago berriz, Euskararen GPS-a edo erabilearen GPS izeneko liburutik ateakako testutxoa horrezaten dulako, gazteekin entzuten ikerketa hau, hizkuntza bat edo beste erabakitzerakoan zer faktore dira eragiten dutenako. Horra entzituzten, zenekapena maila makroa, maila mikroa eta maila supermikroa. Bertakoa edo. Horre entzuten ikerketa, eta hor eskola gauza batzuk egin ditzake eta beste batzuk ez hori garbi dago. Zer egin dezakegun hori, egin eskola batzuten ez, eta entzuten irakasle artean erderaz izketan egiala, euskaldunduko ditugu hola ikateak zer edu egitea ematen, edo ikasleekin irakasleak izketan ez, ezken ikastelen erako naiz. Ja, baina gaztelania salbatuta dago. Euskara ez, eta batzuk eskola dute eremu bakarra euskaraz egiteko, ez beste. Zer jarrera egia transmititzen, zer diskurso egia transmititzen. Bueno, ematen borroka botatzen, ez da, nire barne gogoetak bazaratzeko toki bat, eta zentu horretan irutzea kultura plan bat, hizkuntza plana daude gaur egun ikastetxeetan, euskalduntzea hizkuntza jakitea dela horrekin loturarako, baina euskalduntzeko kultura zaletzea ezinbesteko bat. Hor, gitarra jotzen bali magizu bizez klasotara, kultura zaletuta mundu simbolikoa transmititzen da, afektibitate sare bat, kultur komunitate bat, erreferentzia sare bat, modu zehatz batera bizitzeko aukera ematen duguna. Eta gaur, hezkuntzan ez dago kulturan trebatzeko kasi baliabiderik. Ez dago ikaslerik euskal kultura lantzeko euskeran espaldimada. Ez da kontuan hartu irakasle bat kultura eragile dela. Euskera biziko da baldin eta kultur komunitatea eta hiztun komunitatea trinkotzen badira ez euskera jakite dutxagatik. Gaur, abenduak 17 egun seinalatua da, Inigo Muguruza gaur 55 urte beteko zitu. Bizi izan balitz. Gaur, Delirium Tremensen kantu batekin hasi beharko dituzte kantu bat, klaseak. Edo Jose Ritia Ojarrita, ez euskerako klasetan bakarrik. Zintzan, Inigo Muguruza, zer ekarpen egin digu ikasleek ezagutu behar dituzte, ez dituzte eskolatik kanpo ez dituzte ezagutuko. Eta nik uste material hori falta dela, euskal kultura erakusteko. Eta irakasle ez badago formaturik euskal kulturan nola transmititu hori ikasle. Horretik irudezei, irale gehiago behar degula. Relatuak egon behitezen eta jakin dezagun ze kontatu nahi egun. Eta garrantzitsua, kultura adierazpide batekin izanako esperientzia. Eta horretik batxeko ikasle bat goratzen ez izan zean, nire euskera no me gusta. Zer da hori ikasle horren atzian, zezan nahi dit horrekin. Zu esperientzik txarra izan dula euskararekin. Egia eskolatik kanpora ere baudela diskurtso batzuk eta horrek ere eragingo zidola hori hola, baina gure terrenotik euskararekiko esperientzik baikorrak, positiboak, bizigarriak, ederrak eskaini behar dizkigu. Harek, euskararekiko pertzepzio atseginago izan dezan. Entregatzen duen testu bakoitzeko 7.000 fallo hori bakarrik topatuko eta beti suspendituko du euskara, ze esperientzi, ze transmitituko dugu. Eta motibatzea, transmititzea irakasle bezala, ez euskarak irakasle bezala. Euskararekin garela zoriontzu, ni euskararekin nahi zoriontzu. Euskaraz naiz, eta euskara naiz. Futbolekotako zaletasunak askozaz ere errexago transmititu nizkio egitatu. Bide txiki bat ikusi duen aurrekoan, ikasle bazan, ez dakit nungo bazan, Euskarreko ez da gutxillo ere, eta
mineralak buruz ikasiarazi zizkioten, eta juntzan bera aitaren gana, eta esan zion, aita zientzilaria, eta baina, ze gauza aspergarria da zientzilari izatea, ezta? Ildo beretik, zein ikasleri sortzen zaio euskaldun izateko gogoa, 7 horreko deklinalidadiketak fotokopietan eginez. Nor nahi du horrela euskara ikasi eta euskaldun izan. Motivazioa lantzen da, hitz eginez, parteak hartuaraziz, gauzak eraikiaz, ikaslei gustatzen zaie bideo edizioak, irratia, telebistan, zerki, argazkintza, komunidea. Eta sekretua, erostez ez da epaitzea behien gustuak zeintzuk diren. Baina bai, behien gustuetara gure hizkuntza proiektuak eta behien errealitatera lortzia. Netflixeko sareak, adibidez, seriak, Netflixeko seriak sartzea ikasgaiko hainbat kontu lantzeko, irudide literarioak lantzeko Iker Lauroaren negua, azkeneko disko erabiltzea, kantu batzuk erabiltzea deklinaria lantzeko, honekin ez dut esan nahi gramatika landu behar ez danik. Fortnite, dana daude engantzatuta, Fortnite erabiltzea literatura genero distopikoa lantzeko, edo ahoskoa lantzeko narrazioa. Ze YouTuber ikusten dituzte gazteek? Gehienak dira, bideojokoak jokatzen ari dian bitartean, horiek narratzen eta kontatzen dituzten YouTuberrek. Zerrik ez jarri behaien gauza jokatzen dituzten partidoiek euskaraz narratzen. Zerrik eman beti bi, idatzi bide eta ikurri alde arteko ikuin bat. Idatzi zu? Gero maiz? Ostra, ikuin bat, eta gaur egun literaturaren pertzepzioa ere beste badala, literaturaren guretan liburutan badago, baina hortatik kanpo ere ulertzen dut baiet. Tabernetako, komunetako, ateetako idatziak erabiltzea hizkuntza literaria aztertzeko, zauzko gaztetxeko kristona dira. Argazki batzuk aldea hor, hori klase eramatea, mundia. Igual batzuk zentzura beharko diak ez, ordu txikitan egitea. Gifak erabiltzea eta sortzea, egitura sintaktikoak aztertuko badira izenburu esanguratsuekin egitea, atzo ondarrun izan ginen eta hanbaz ere, hola, pintada batzuk oso kuriosoak eta horiekin aztertzea egitura sintaktikoak. Sare sozialak erabiltzea klasean ikasitakoa laburtzeko, egitea gauzak jendaurrerako, horrek ardura handitzen dulako etengabeko hobekuntza bultzatzen, blog eta guneetan, gurasoak ikustera etortzea egiten duten hori. Eta hezkuntzatik gizarteko egoera onartu daiteke edo aldatzen saiatu. Horretarako hezkuntza komunitatea ahaldundu eta komunitatea sortzaren garrantzia azpimarratuko dute. Euskara irakasleak adibidez inoiz gure artien elkartut esan dako da, nola ematen dizu hauetan, nola egiten dizu hauetan. Zeraneko elkartzen dira, Sevillan eta kongresuak egiten dituzte da. Ze funtzionatzen dut zerrek, ez zerratzen dizu ondo zerretik ez. Ahozko makinak datozela ikustero eta oenkoz ahoz euskaraz ez dute ulertzen ez Alexak, ez Siri, ez OK Google. Librezale.eusek eta Firefoxek dintzuten deialdi bat lehen gurtian edo esanez 10.000 orduko audioa behar zutela makinari euskaraz ere irakurtzen saiatzeko 10.000 ordu. Euskal Herriko eskola guztiak astelenian sortzetik 10 eta 10.000 ez, 150.000 ordu genuzkak ikasle guztiak jarri ezkeo makina erabiltzen eta ze ikasiko genuke bat euskaraz egingo luke dela, ardura sozial bat hartzen ere bai, eta emaitzak ikusiko dituzketela, parte hartuko dute gizarteko ganetan. Ikasle bakoitzak ere bere blog eukiko baldin badu, bere gunea edo bere zaitza, eta hor igoko baldin baditu bere edukiak, euskarazko edukien kopurua milioizko estu egingo litzateke. Euskara bakoitzak hiloko baldin baditu. 5.000 blogari izango genituzke gaurtik bidarrera proiektu lanean aldala
Euskal Herriaren ikuspegitik elkarlenean ikasketa kolaboratio eginez eta eztabaida. Bueno, iruditzen zait kriston, igual iguala 40 minutu beste zati bat ere badakar teknologiana, baina igual kontan utziko nuke edo zen, ez dakit. Beste 5 minutu izango diak, baina nahi bat emazio segituet eta bestela hemen txetuko ez. Ez gauza, desente atera dira bat, aneko nuke zuentik gara, ez 20 minutu guzkaz. Teknologia rena laburtuko nuke esaten, azkenean, teknologia ere zertarako. Egiten dugu hori modu berdinean egiten saiatzeko, edo lehen esandako bidetik ikasle autonomoak sortzeko, ikasle sortzaileagoak sortzeko, ikasle emozionatuagoak edo ukituagoak sortzeko, enfokia pixkat aldatu behar denukela. Eta nire irupena da, momentu guainko ez dugula lortzen teknologiari lehen irudikatzen genuen lortuko bentura ez dakitzen gauza, eta kumplitu gabeko promesa bat dala teknologiarena, ez? Ez talako ez ikasten hobeto, kolaborazioa, kompromisoa, introspekzioa, kontzientzia kritikoa. Eta hemen, igual hause, honekin mugatu behar. Hau da, Europar Batasunetik ateatako, txosten batetik ateatakoa, kompetentzia digitalak ze bost dimentsio izan beharko lituzken, eta bata instrumentala, aparatuak erabiltzen jakitea, besteak kognitiboa, informazioa modu sortzailean lortu ebaluatu eta antolatzeko ezagutza ez direnik, Europar Batasuna dira. Soziokomunikatiboa, edukiak sortzeko eta besteekin parte hartzeko gaitasuna, partekatzeko gaitasuna, axiologikoa, informazioaren gizarteko balio etikoak eta demokratikoak erabiltzen jakitea, emozionala, saretan emozioak kontrolatzea eta empatia garatzea, eta hor, Euskal Twitter-lari joko dakigu, zemata zerre denean da, zemata zerre denean. Nik uste bost dimentsioetatik instrumentalean egitea, bakarrik egitea. Eta teknologiak eman dezakela hori baino asko zegila. Teknologiak sortzen dituen aukerak aipatu nintzake, baina evolutzi, bueno, iritze bat izue, esatera zuen boka, eta gero esan honekin bukatu, azkenean esan deanaren sintesia egitera datorrelako. Testuinguru sozial batean ikasleak modu autonomoan, nik ekarriko nuken proposamena, eta hau izango litzateke. Bueno, nik nire buruari eskolaren joanean etengabe errepikatzen diodanak. Gero esan dizu, lortu oso gutxitan lortu, baina ipar bezala hause egitzea, ez? Testuinguru sozial batean, eskola gizartetik ez da bala isolatuta ulertzeko, ikasleak modu autonomoan bere ikaskuntza garatu alizatea izpirizu kritikoarekin. Ekarri dut eskolaren ditutan adibide batzuk eta bai, bueno, eta egin dut pixka bazuen gero, interesante dago batu, baina kontrako gauza batzuk ere bai. Garbi dago, gure bi semeak bintzat balukela didaktikoaren kontrako gauza batzuk, biok daukate bideoareganako askoz erakartzen handiagoa. Baina gero, lanean joan behar dutenean, eta eskatzen dizkiete titulazioa. Eta titulazioa usko okupatula edukiekin. Eta ez bakarrik guk erabaki dugulako, ez askotan estatuak erabakitzen duenako, ze gauza ikasi bat ditut eta zerrandatzen hundi bat zuten. Eta baditut ikustuz autorezak zara dauden gauza eskola dut. Batetik bai, onartzen ditutoko printzipio batzuk, baina bestetik gauza batzuk, eduki batzuk horretik eskatzen dituzte. Eta ez bat inanak izkite, ez da titulaziorik eta ez duzu lanik, eta beredik lan ara dute. Ez da inanak. Besteak? Tiene dos magistas, ellos tienen iruditzen zait, nago pixkat nekatuta sartaten agustatu zait, zertatzen agustatu zait, nago pixkat nekatuta teorizatzaile edo zabatzen Twitter, sare sozialetan teorizatzen duten etaz ere bai, ez?
Nik uste, adibide batzuen jarraituztu nik uste oso kontraesan handiko adibideak, zientzilariarena, aitari izan dio buruz ikasi eta ze aspergarria bere aitak nola ikasiko zuen noin dala 30 urte atzerago, eta igual pasio ziten du bere hori bideo igual pasio ziten du. Eta bestalde batetik ere, karga handia hezkuntzan, edo berriz ere ikastetxeen problematika bat bezala, pixu handia jatzen ikastetxeetan, ez da ezagik. Ni eskola txiki baten egiten lana, estudiburu betiko bukatzen, proiektu gara nintzen dugu, langile ikastolan ikasi ere eta beti lan egin dugu taldeka, talde harremanak bultzatuz, eta ikusten, bai, aldaketa inda dela, baina gero, dituzte afirmazio kategoriko batzuk ere garai hau dator. Bueno, garai hau. Ateazianen liburu digitalak ere, horrizko liburuak esan erpimaratzen. Elkarren gero eta liburu dira ikusten, zabat. Afirmazio kategorikoek, bagoan egin hezkuntzako gara da, uste dute buruak isoko ez naiz ondoari, ez naiz demora asko hori buruz hausnartzen. Asko entzun ditutola, eskola txikitan formazio asko egiten dira horren ingurun. Nik uste irakasle asko gauza asko ondo dituztela. Nik uste gauza asko ondo dituztela, batez ere saiatzea da, eta hori ere baloratu indala, eta gero, egia da, umeak ere motivatuak ez daude, egia da, ume asko daude motivatu. Zergaik, hezkuntza bat irakarri. Etxetik ere bat dator. Eta etxentze transmititzen pixkat dena da, ez? Baina, egia da hezkuntza mundun karga mundia jartzen da ikastetxetan. Aldatu behar dira, igual estrukturak aldatzen behar dira, eta gela egiturak aldatzen behar dira, eta igual, baina, gauza asko ondo itean, bai. Gauza asko itean, McDonald'sen adibide jarri zu bai, eta Fortnite-ena, nik hiru alaba ditut, ondo balin dagoa, maiatan laugarren dator, baina nire alaba dute Fortnite ditutu, eta McDonald'sea ez dira zautu. Zer nahi dut, dator nahi badegu etortzea, txikatuko dina, baina, zanolako ditutatzen da horren itzitea, baina badator, gareo bat, Mercedesan garaia. Mercedesan da dute erosi, gaur ego zan egin eta gero eta horrei daude Mercedesatzen dutena erosi, orkun. Bueno, badator, bai, badator. Ni, ezagin, gutxi bat zaila umei gehiago errespetuan, baloretan, baloren transmisioa, McDonald'sen adibidea jarriztut, oso politiko McDonald'sen, claro, oinarria janaria daukalako oso txarra. Gertzea zu, oso txarra dauka, eman eskin joan oso txarra dauka, ingurua zerrak politia. Eta etorri honean, eta parituko izuta, bestela, ikusitut kontra esanak. Eta badakit zen esan ez duen, badakit zetasmititzen ez duen, badakit nora begira dagoen nora fundadun, eta dosna horrekin. Gero bakiz de pasatzean, irakas legoak, dauzkat beste lanpidea bat ere, ezin duna zentratu hortan. Ezin du zentratu benetan aldaketa hor, eta zenek erakuste izuzuri benetan aldaketa hor. Nik inglesa bakizatik egizat ez, inglesek irakasleak eskatzen dituzkoan, ez jarrik duzun hiru bideok inglesez zinan. Eta nik ez dut gertzezun nik nahiko irakasleak inglesok garen. Eta gitarra dikoan nun, ere gortu zezkuntzako klaseak, gitarra emango non osko zango. Eta inglesa jakikoan nun, inglesa ziren zango. Baina, hori, gauden antolatuta pixka. Zena, legeak ere azartzen dizkigu minimoak, eta gero selektidadea hor dago, eta nik irakasle ere, beraien beldurrak eta durrak zaizkiak, gero... Zerrakit esazaldu. Beste? Nik egin diote Euskara Ikastea Zerralata da, eta irale daudela lan ere, zuba ipatu duzu gitarraren argi hori, eta ipatu zuan zerkian, ipatu zuen erratizatzen, artestenikoak edo denean arloak. Nik mundu horri egin nahi diot, eta poza hori edo motivatu gunean, eta ikaslea motibatzen ditu gunean, guk edo motivatuta gaudenean, eta maite dugunean, alako espresio, alako emozio, alako adierazpena, zakiarena. Teknologia berriak izugarri garrantzitsuak dira, eta unek berez garatzen dituzte.
nik alde emozional horri, zu aipatutako horri, indarra eskaini nahi diote nik hala sentitzen dut eta goitzatzen berenen urtarrilean eskolara, barrutik dauzkagun gure zaletasuna, zerki edo musika edo denolakoa edo gorputz hezkuntza edo kirola berdin zaintzen, guk maite dugun hori ikasleei transmititu, motivatu, euskara lotzea, euskal kulturarekin ados, baina euskara menderatzen duten ikasleen kasuetan, nire eskolako ikasleen kanpotara dira gehienak ez, bertaratzeko edo euskara maitatzeko eta euskararen gana hurbiltzeko ezinbestekoa dela eta zurekin bat dator hori, emozioak eta artestenikoekin edo zerbait biziaren hori guztiarekin une horiek bere banatzen. Eta nire hori nago baineko bezala. Baina hortan sinisten dut eta zoriontsu ikusten ditudanean unean nire zoriontsu ez. Eta hori, animatzen ditut, norberak bere zaretasunak edo idazteko edo berdin zait edo kirola dela delakoa. Baina guk maite dugun hori umeengan, izan uste dut izan daitekela tresna edo baliabide umei euskara maitatzeko. Nire sentzazio edari, oso aspertuta ikusten dituala ikasleak eta badakit eskola dozela ze eraikinetara datozen ere, bai, aurre hezkuntzan, adibidez, ze aldaketa egiten nire eskola guztia. HH-ko aurreneko urtetako geletara sartzen, ikustia egurrezko lurrak, hostailuak, lurra, landaria, naturarekin bat hortan eta gero guztiz mozten danaren impresioa dakar hori. Gela askoz ez urrunagoak bialako. Eskolak McDonaldizatzearen beharraz hori da, esan nahi duna, ez? Janari txarra eman ere deula, ezik eta espirituak ere egokitziak mundoko garrantzia izan dezakela. Entzako leku gozagarri bat izatea, eta idia eskoletan da, sofatxuak pasillotan edo, baina arkitektonikoki irutzen zait hor asko gaur egiteko. Eta baita ere, gu gure edukilak ematen ditugunean eta hain zurrun eraman beharrean, batez ere, iruzten delako, eta hau, ia evidentzi bat dala esan nuke, ikastea oneretzako bai bintzat, ez? Izango dala, kompetentzerik eta importantenetakoa, ez? Ze bizitza guztian jarraitu beharko dute ikasten. Eta horren ikasketa, zerbait erakargarri, zerbait ederrin behar dugula. Eta areta gehiago, herri bezala, euskeratik horri, euskera bizitzeko aukera txikidean etorkizu horiek edo euskagun edo euskerarekin gelan bakarrik, eskola bakarrik izan dut. Orduan, du aliketa modu sensualena eskaini beharko behin egela. Noski oztopoa dela, noski ez teula beti asmatuko eta beti egun berdinak ere zitugu edukiko. Baina ez euskarako irakasleo bakarrik, gu transmititzen duguna jarrera hori gauza asko aipatu ditu, eta batzuk nago zer eban nago, zintzera ere horrek buruz ikasi zituen eta guain zintzera ere da. Baina, Google zintzera mineralak eta rapatrap ditu. Eta Mercedesa teknologia, Mercedesa duka, baina peuxotak urron guteak jarriko. Ikustu, gula beste montatako ere kontrasan batzuk, adibidez, euskera sustatu nahi dugu, euskera erabiltzea, eta beste alde batetik ni historia eta geografiakoa naiz, eta DBH-en ikastoletan, eta eskola publiko askotan, geografia eta historia inglesez ematen ari dira. Orduan, geografia inglesez ematen dugunean, Euskal Herriko geografia edo, aiakoarriak Euskal Prosoiarekin auskatu behar dugu, inglesez, ez da nahi. Kriston kontra esena dago, euskera sustatu nahi dugu,
Eta beste aldetik, gure Euskal Herriko historia da, inglesez ematen egun, helburuak edo zer nahi dugun, lehenengo balore da, osnartzea, helburuak inkatzea ondo. Lehen osan duzu helburua eta hau nago, nora goa zer nahi duzu, eta horren arabera, hori eraniztasunaren nahi hortatik, eta honek inglesez jakitaren hortatik dator, eta dira etxin itzatea, Zure esko batzutan, igual ja, 2 urterekin eta 3 urterekin inglesez irakasleak sartzen dituzte, belarri egiten funtzez dut. Neri, jarrama guztia pizte zeizki. Ereduan euskeraz ikasi eta euskeraz defenditzeko nahiko maila lortzen ez dutenean ikasle askok, eta gero amaseia bakarrik ateatzen da maila duinarekin, besteak erdi mailan daude, batzuk gehiago beste gutxio, baina oso duinarekin eguneko amaseia bakarrik, horra, 2 urtetatik ingleseko irakasleak sartzen, nire zalantzasko dut. Gero DBH-ek ikasgai bat inglesez sartzea ikuste, baina egia da euskarak inazko da. Egoarak Euskal Herriko programazioa inglesez, Bai, nik hori inglesarekin ere eskorturatzen dira, atzo alaba, 11 urtekoa 6. maila Amara Berritik. Barnetegia inglesekoa Burgosera eraman dituzte, ez? Eta gurasoekin despeditzen eta ostiralean zaukaten jaialdia Santo Tomasa, baserritarrezkun, Donostia erdian daude da jaialdi bakarra euskeraz sustatzeko, ez? Orduan, hitz egin zuzendariekin, jazta, Eusko Jaurlaritzak gorantolatzen du, ezindarrekin monitoreak, inglesa natiboak, guzti zergatik. Bueno, ari nintzen horra gurtzen alaba eta dudan gurasoak, qué importante es el inglés, a que sí, hijo, menos mal, deberían hacer todos los años. Ya está, ahora estoy bien. Eta 11 urte dituzte, ume horiek, orain daukate oso adin polita, aurten, galdu dute Santo Tomas Festa, karo, ni bat gaztu erotzen dute, zuzendarek, Santo Tomas Festa, azkenean lortu zuten txistorra eraman dute. Leire, txistorra eraman dute ostiralean egiteko, bale, ez da, erdibide bat. Baina, deitu Eusko Jaurlaritzara, eta hori ez, ingleseko... Karo, ez gero behar dute Unibertsitate inglesez ere, eta gero azkenean behar dute lan bila Baskos por el Mundo, Tailandiara. Ez que hola da, ez da gizu egin duan. Hori da, eta gero... Eta euskera nu dago, pues ez que inoritza joan, hola. Idatzizkoa ere eskatzen da, eta, nik oposaketa konta lan eta nitun. Enpolla telebizan no? Eta, ez da, oposaketa eta gero praktika batzuk eta eskatu zizkiate, oposaketetan, ez? Horrek demostratzeko irakasle hola nahi zela. Zerek, hemen gauz asko ikutu daitezke, baina daukagunetik baita ere ez, eta nire iritziz bintzan, edukiak beti izango dira garrantzizu noski, baina kompetentziak edo gaitasuna berez. Eta hori ez dira, nire bagarrik eziberrik ere gara esko dira. Nik ala horretzen dut. Eta zerbait deskubritzen aina izena. Baina areta gehi, hortan insistitu da zen, nik uste eskoletako praktikak ikusita oendikan ere memorizazioan indarrak jartzen dira. Eta ez buruz ikastea eski horako muski ikastea dela partiderrak bat, eta 8 ikasi dela. Gauz asko ikasi dela. Edo gramatikako zeak, edo definabide egiten da, muski ikasi dela. Baina beti zertarako batetik eta beti praktikara bidea. Nik esan nahi nun, erabat aduna hora zurekin, eta guain esan testunarekin batez ere zertarako. Eta nik hitz egiten den ez irakasle naizen aldetikan, baizik eta bi neraben ama naizen aldetikan. Guain semeak ikasi du marketing buruzko kriston totxoa, totxo irentzi gaitza, eta horrekin nazarena. Totxo, zertarako ikasi du hori, batez ere esanean pasatzeko. Burua, bakarrik hori baldin bada, akago. Orduan hor dago problema nietak. Metodologia hobetu daiteke, baina zertarako. Eta egitea nik ulertzen,
aldaketa asko bizidia egiten zait, eta zaila da jakitea, nik eskatzen nago, zerina urtekin sartu eskola, eta zer erakutsi guztiak zertara, erakutsi guztiak zertara, behar dana, eta pixkat politika, zinetan nire irakasle lanetik, izate, ikasten jakin beharko du, talde lanean egiten ikasi beharko du, eta besteak komunikatzen ere ikasi beharko du. Eta ahalik eta sortzaile izaten. Eta sortzaile, niken bingo nio kezia hori poemak egiten ikastea, edo ipul politak egiten jakitea, edo sortzaile, uste, jarrera bat gehiago da, ez? Arazo bat dugu guazen hau konpontzea. Hori sorkuntzatik egiten da. Naiz eta ez jakin aurrezko balantzatzen. Eta gero hori ere bai, neizeak, arrebak, esatzea, handala urte bete dola da. Bai, ez dakiz egiten genuen eta pintatzen da, ja, nik ez dakiz pintatzen da. Manol, zu pintatzen ba, egizu, modula, gantzatzen ez dakizu, idazten ez dakizu. Osea, henez kapasa, zarrozko itxasua bere kolore guztiekin nirintzo batean adierazteko. Pintatzen ez eta bantzatu ere bat. Batzuntzako gaizki, baina hortxe dut nintzen konia. Eta ikuste hori, nire saiatzen ezela hontan, eta horre erantzun behar dela, batez ere, bereizte gaiturako Murtziako ikastetxe batetik, Euskal Herrikora, Euskal Herriaren osotasunetik, ez? Zer ditzi daukazu posizio eraldatzen estatik eta kompetentzietan oinarritutako hezkuntzari egiten zen politikoetan, gaur egun ideak asko da horren gainean, alegia horren inguruan, alegia kompetentzien zera honen guztian enpresa mundutik datorren zera bada, eta horren gainean gaur egun ezagutzak aztertzeko goera gero eta nabarmenagoa da hezkuntzan, nola baita kritika horiek egiten ari diren kritika horiek langile enpresentzako langile oso malduak bilatu dituzten, hor ere kritika badago, ezagutza edo esketak bizitabutzen gero eta gehiago zagutzen ari dira horiek ere. Orduan hor badago lako debate handi bat ez horren gainean. Eta zuzen ere, badaude puntuak nahiko kontuan atzeko behar ditzen. Hau kanpora egin zen, baina unibertsia batzutako argazkiak ikusi ditu, argazkiak eta azalpenak nola ematen ari dian eskolak eta eskola zen arazo bat planteatu, igual euskate 6 hilabete horrei atera bilatzeko, 2 irakasle igual etengarria biltza espezialidade diferentetakoak unibertsia gertza egin zen. Bertzatzen enpresa mundurako oso egoki eramangarriagoa izan daitekelako edo horako gauzak eskatzen dituztelako. Ez da hor dutegi banaketik, ikasgaien arteko kombinazio asko gehiago eta arazoa dago eta da esan hori izan detena ez murgiltzea hortan eta simulatzea egoera. Niko bat jarriko nituzke gure batxego ikasleak hizkuntzaren erronkak zintzulean erantzun, oso guztuan. Jarriko nituzke. Dauden kritikak, saiatu nahiz edukiak, ditutela baliozko, gaur egun suarrek jakin goduna baino gehiago erituzetela horrekin dakina, nahiz eta gutxi jakin, horrekin egiten dakina baliagan dago izan dugu. Zertarako izango da baliagan egiako? Sortzez eskiro, pertsonak sortzez eskiro egoera, azkena hezkuntza esan dut eraldaketak alduntze pertsonalerako, alduntze kolektiborako eta gizarte eraldaketarako. Atarako, baina, buruz ikasterekin bakarrik ez dut nahi zori esan nahi. Odan gaizki ulertzen nahi nahiz. Esan nahi dut, kompetentzien gaineko adibidez ikasi horiek nola betu gaur
txantzat jotzen dituztenako, eta gainera ez posizio batzerako. Ba, irakurren dago ni bestian nago tematiko. Claro. Eta euskerakin ere, eta nire euskaran batek esatea diztauta buruz dakila, edo tekin abia buruz dakila, nire dukea, nire ditut, gelan, burua hoxera, egiteak, ojalá duan duki banta derreiak sortuko baren gelati. Ojalá hor daukak, eta ez eka main dituko duten da bakarrik, ere behar da, eta zitetira ere hor daude, zeak egin behar dituztena, baina sortuko baren duke, sortzaileak eta arnaz berri bat ekarriko diotenak berriari, hizkuntzari, nire lana lortze baldin bai, zer hori formaik erabiltzen dutenak ere asko izango diagela, 30 ikasle bat emotuzkat, 25, batzukin asmatuko eta beste asko. Naiz etorri super irakaslean esatea baizik eta nola ikusten dira. Bueno, pixka da momentu bat ikusten, igual, enuke nahiko ez da ere karga sortu. Baina bai, ez dakit beste zerbait dago zenbat luzatzea, edo ja bukatu behar den, edo deio esatzea. Bueno, hoxe,